Bai, eta alfabetatuak izateak zer esan nahi du? Ba, artean, isolaturi zegoen hizkuntza bat, bere kontura eta bere mailan ondo zebilen. Lehiakideri gabe, rivali gabe ondo zebilen. Baina alfabetatzean, alfabetatzen dara normalean, ba, beste hizkuntza handi bat badauka, gutxinez bat, batzuk bi, eta zuez egunik hiru ere bai. Espainola, frantsesa, ingelesa. Orduan, isolaturi dagoen hizkuntza batek bere mailan eusten dio. Bere mailan da bere gaietan da nolabait izateko, ba, bere giro ruralean da mendikoan da bar da ba, hizkuntza simple eta etxeko eta familiak hortan. Baina unibertsitatean eta beste hizkuntzekin lehiatzen hasi sartu garenean, orduan ikusten da aldea. Eta orduan, nola bakoitzak ez da bakarrik kanpo diglosia, gu eskabiltza bakarrik kanpotik dagoen edo dauden erderen edo erdaren aurka edo alde edo lehian, gure barruan dago beste hizkuntza bat. Dago konturatzen gara beste hizkuntza horretan ze ondo ulertzen ditugun gauza asko. Eta ze nekez egite zaizkigun horiek euskaraz adierazkortasun horrekin adieraztea, guk barruan dago, barne diglosia da. Zer esan idu, barruan daramagun gutxienez beste hizkuntza bat horren, hizkuntza indartzu, espainola, frantsesa edo gehiagoren artean, ba, euskara geuk barruan sentitzen dugu, ba, ahul. Etxean da familian da bizitzeko eta abar da lagun artean da ibiltzeko oso ondo. Baina beste terreno askotan, ba, aurkitzen dugu, aurkitzen duguna.